Laudato Si, amankomuneko etxea zaintzeko mezua. Entziklikaren sarrera. Ongi etorri gure etxe komunetik bidaiatzera, lurra eta bertako biztanleak. Gaur, Frantzisko Aita Santuaren Laudato Si entziklikan barrena ibiliko gara, formatu errexean. Gutun bikain hau kontatu nahi dizuegu. Hemen, Nafarroan, 10 urte bete dituen honetan. Bai, oso mezu bizia da. 2015ean, Frantzisko Aita Santuak Laudato Si izeneko dokumentua argitaratu zuen. San Frantzisko Asiskoaren kantikoa dela eta, zeina hitz horrekin hasten baita. Aita Santua gure etxe komunaz, planetaz eta haren arazo larriez entzun nahi dioten pertsona guztiekin hitz egiten saiatzen da. Bere mezuak 6 kapitulu ditu, eta 2 otoitzekin amaitzen da. Sarreran, Aita Santuak deskribatzen du lurraren oihu samina. Jainkoak bertan jarritako ondasunak arduragabeki erabiltzen ari gara eta neurriz kanpo uztaitzen. Hori horrela, giza bizitza planetaren orekari lotuta dagoela ahazten dugu. Eliza Katolikoan eta beste erlijio batzuetan egin diren irakaspenak gogoratzen ditu Aita Santuak, San Frantzisko Asiskoaren adibidea nabarmenduz. Azkenik, elkartzeko eta garapen jasangarri eta integral bat bilatzeko giza familiari premiazko deia eginez amaitzen du bere gutuna. Horrekin batera, gida bizitza sortzailearen eskuetan itxaropenez jartzea animatzen du. Sortzaileak berak ez baikaitu uzten eta bilaketa horretan gida gaitzake. Lehen atala, gure etxera gertatzen ari zaiona. Gure lurra gaixorik dago. Ze esan nahi du gaixorik egotea? Ura eta basoak galtzen ari garela. Planetaren bataz besteko temperatura igotzen ari dela. Eta munduko pobreenak ondorio latzenak ari direla sufritzen, esan nahi du. Uretan, uinak bezala, giza jarduera bakoitzak bere inpaktua dakar mundura. Agerian da, ingururako eta natura zaintzeko sentsibilitatea gero eta gehiago zabaltzen ari dela. Pestizidak sortutako kutsadura, hondakinak, edatekur garbia, bioniztasunaren galera eta giza jarduera batzuen ingurumen inpaktua aipatu ondoren, Aita Santuak klima aldaketari buruz hitz egiten du. Eta horri aurre egiteko aginte morala dugula esaten digu. Klima aldaketa arazo globala da, eta gaur egun daukagun erronka nagusinetariko bat da. Azken hamarkada hauetan klima aldaketa hainbat ondorio dakarzkigu. Hala nola, berotze globala, itsasoaren maila igotze iraunkorra eta muturreko gertaera meteorologikoak. Giza jarduerak berotze globalean motor nagusia direla ebidentzia nabaria daukagu. Beraz, Aita Santua kontziente izatera eta gure bizimodu aldatzera gonbidatzen gaitu. Berotze globala aurka egiteko edo gutxienez sortzen diren edo handitzen duten giza jarduera aurka egiteko. Gainera, gizadiaren degradazio gero eta nabariagoa dela azaltzen digu. Inguru giroaren eta gizarteriaren hondamenak eragin gogorrenak lurraren pobreei ekartzen dizkie bereziki. Horregatik, ingurumenarekin lotura duten eztabaidetan justizia ere kontuan hartu behar da. Lurraren garrasia hitzeko, baita pobreen oihua ere. Bigarren atala, kreazioaren ebangelioa. Jainkoak kreazio zoragarri hau oparitu zigun, eta hura zaintzeko misioa daukagu. Biblian, lurraren zaindari eta ez jabe izateko dei hori aurkitzen dugu. Horrek esan nahi du ezin dugula ustiatu arazori gabe. Planeta zaintzea ere fede ekintza da. Hirugarren atala, krisi ekologikoaren giza sustraia. Kapitulo honek dio ingurumen krisiari aurre egiteko ez dela nahikoa sintomak aztertzea, haien giza jatorria aitortu behar baita. Frantzisko Aita Santuak paradigma teknologikoan identifikatzen du arazoa. Teknika eta giza boterea absolutizatzen dituen pentsamolde menderatzailea. Natura erabilpen objektu soil batera murriztuz. Teknologia ona da, baina boteretsuek
bere alde erabiltzen dute. Teknologiak onura asko ekarri baditu ere, bere garapenak gizakiaren hazkunde morala gainditu du. Botere teknikoaren neurrigabeko erabilerak, interes ekonomikoek gidatua, natura eta pertsonak menderatzeko eredu bat sortu du. Paradigma teknokratiko horrek eraginkortasun, errentagarritasun eta kontsumo logika globalizatzen ditu. Politika, etika eta espiritualtasuna ahuldu, eta giza duintasuna eta guztion ongia alde batera utzi. Hazkunde ekonomikoa berez, ez da nahikoa onura guztietara iristen ez bada. Zientziaren aurrerapena ez da gizatiaren aurrerapenaren baliokidea. Aita Santuak antropozentrismo modernoa ere kritikatzen du. Gizakia erdigune absolutu munduaren jabe eta gainerako sorkuntzatik at kokatzen baitu. Horren ondorioz, baliabideen erabilera arduragabea eta bizitzaren ustiapena justifikatu dira. Gizakia osotasun baten zati gisa ikustea proposatzen du. Zaintzera deitua, ez menderatzera. Gainera, erlatibismo praktikoa salatzen du. Horren arabera, dena justifikatzen da norberaren intereserako balio badu. Bai inguruneari, animaliekiko krudelkeria, manipulazio genetikoa, bai giza bizitzari, adinekoa, enbrioia, gaixoa, ezgaitua, mespretxatzea eraginez. Horren aurrean, lanaren garrantzia nabarmentzen da. Giza duintasunaren adierazpen eta errealizazio pertsonalerako bide gisa. Adibidez, ia gizateria osoari jaten ematen dioten nekazari txikiak. Azkenik, berrikuntza bioteknologikoaren arrisku etikoei buruz ohartarazten du. Erantzunkizun moral orotatik aldentzen denean. Frantziskok konbertsio kultural bat eskatzen du. Teknika, etika eta espiritualtasuna bilduko dituena. Naturarekin, besteekin eta jainkoarekin harreman osasuntsua berreskuratzeko. Laugarren atala, osozko ekologia. Osozko ekologiaren esanahia ulertu nahi badut, hasteko ekologia inguru fisiko batean bizi diren izakiak eta beraien arteko eta inguruarekiko harremanak aztertzen dituen zientzia dela pentsatzen dut. Beraz, hasteko ekosistema batean izaki guztia gaudela ulertzen dut, gizakiok barne. Horregatik, ezinbestekoa da ulertzea denok eragina dugula besteongan. Dena elkarrelazionaturik dagoela eta horregatik gaurko krisiari aurre egin behar diogula. Bestalde, osozko terminoa dugu. Gizakion bizitza ez dago beste izakiei eta planetari gertatzen zaionetik kanpo. Herri indigenek egiten duten oihanen babesa praktika on direnen adibidea dugu. Naturaren gaineko giza ahalmen teknikoa dela eta erantzunkizun berezia du bizitza orokorren orekaren gain. Osozko ikuspideak adierazten duel izak ez diola krisiari ekin nahi ikuspegi zientifikotik solik, baizik etikatik, kulturatik, ekonomiatik eta espiritualtasunetik ere. Osozko ekologia eta justizia soziala elkarri lotuta daude. Hiri handien ingurunetako biziaren degradazioak adibidez, injustizia, kutsadura eta gaixotasuna elkarren eskutik doazela adierazten du. Osozko ekologia familia aulenen den bizitza zaintzea da. Enziklika honek, kristauboi naiz borondate honeko edonori gogorazten digu betebehar morala dugula gure mundua zaintzeko. Kristauboi bereziki dagokigu sentiberak eta proafektiboak izatea arlo honetan. Izan ere, bizitzaren inguru osoko kudeatzailea garela eta ez jabeak ulertuta, ebangelioak eskatzen digu maitasunez jokatzeko eta pertsonen arteko zaintza harremanak bultzatzeko. Jaikoak kolaboratzaileak nahi gaitu bere erresuma ezartzeko.
Gizakientzako eta planetaren etorkizunerako soluzio jasangarriak bila ditzagun gaur. Bosgarren atala. Orientazio eta ekintzarako hainbat lerro. Gizadiak autosuntzipenaren espiraletik irteteko hitz egin behar du. Nazioarteko politikan nola pentsatu herri bakar gisa bilatu behar dugu, eta proiektu komun bat izan behar dugu, partekatzen dugun eta elkarren mendekoak garen planeta honetan. Adostasun orokorrak behar ditugu transizio energetikoa, erregai fosilak aztuta, ozeanoa eta atmosfera, edateko ura eta oinarrizko baliabide naturalak kudeatzeko. Hainbeste nazioarteko goi bilera izan arren, batzuetan adierazpen zabal eta ez eraginkor bihurtzen direnak, nazioek eta enpresek oso astiro erreakzionatzen dute, eta adostutakoa gauzatzeko bizkortasuna behar da. Gainera, gizartearen talde batzuek erantzunkizun handiagoak dituzte, eta horiek lehenengo jardun behar dute. Gobernu organo global bat beharko litzateke, akordioak betetzen ez dituena zigortzeko ahalmena izango lukeena. Tokian tokiko politiketan ustelkeria eta berehalakotasunari aurre egin behar zaie. Eskualde bakoitzaren epe luzerako ondasun komunean pentsatuz, sormenez. Biztanleek presio egin behar diete agintariei energia aurrezteko, etxebizitza eta garraioa hobetzeko, hondakinak kudeatzeko eta komunitatearen antolaketa bultzatzeko, besteak beste nekazaritzaren kalitatea hobetzeko. Erabakietan gardentasuna beharrezkoa da, adibidez, mehatzaritzaren ingurumen inpaktua. Ez daitezela soilik onura ekonomikoegatik hartu. Zuhurtasun printzipioa bete behar da beti. Ez da ezer onartuko kaltegabetasunaz ziur egon arte. Politikak ekonomiarekin hitz egin behar du. Onurak guztiontzat izan behar duelako. Eta hortaz, ez da soilik irabazpen monetarioa bilatu behar. Finantzek ez dute planetaren onerako begiratzen. Soiltasuna behar da, eta ez azelerazioa. Aurrerapen kontzeptua berriz definitu behar da. Erlijioek zientziarekin hitz egitea ona da, giza historiak utzi dizkigun jakinduriak partekatzeko. Seigarren atala, hezkuntza eta espiritualtasun ekologikoak. Frantzisko aita santuak gonbidatzen gaitu aztertzera planetaren erritmoaren aldaketa nola egin dezakegun gizaterian aldaketa sakona eginez. Eta hori ez datza soilik teknologia berriak aplikatzean edo lege zorrotzagoak egitean ez. Kontsumismo amorratutik aldatzea datza, gure bizimodua eta mundua ulertzeko eran aldaketa sakona egitean. Eta aldaketa hori garrantzizkoa den zerbaitekin hasten da, hezkuntza. Frantziskok hezkuntza ekologikoa behar dugula azpimarratzen du, baina ez birziklapena edo ingurugiroari buruzko klase gisa ulertu. Zerbait zabalagoa da, mundua begi berriz ikusteko gai diren pertsonak hastea, bere eguneko erabakiak, erosketek, mugimenduek, kontsumoek, lurraren gaineko eragin zuzena dutela, batez ere behartsuen gain ulertzea alegia. Hezkuntza horrek familian hasi behar du, eskolan jarraitu, elkartean, komunikabideetan eta baita elizan ere. Eremu bakoitza, neurritasun, errespetu, elkartasuna eta eskerrona bezalako baloreak irakasteko aukera da. Eta batez ere, erakusteko gutxiagorekin bizitzea ez dela okerrago bizitzea. Zentzu gehiago, barne askatasun gehiago eta bake gehiagorekin bizitzea baizik. Aita santuak eraldaketa ekologikoaz ere hitz egiten digu, hau da, bihotza aldatzea, ez ohiturak bakarrik, espiritualtasun ekologikoaz bizitzea.
Naturaren parte sentitzen den orok, jainkoaren lana antzemanez, bertako zerbait erabili eta gero ezin du botatzeko gauza bezala tratatu. Eraldaketa horrek apalagoa, arduratsuagoa eta gizartiarragoa den bizimodu berria eramaten gaitu. Kontemplatiboagoak eta aldi berean profetikoak izatera. Eukaristia eta sakramentuak bizitzaren zeinuak bezala ospatzea. Laburbilduz, atal honek esaten digu planeta osasuntsuagoa eta justogoan bizi nahi badegu gure gogoa, bihotza, ohiturak eta harremanak hezi behar ditugula. Horrela egiten badegu, amankomuneko etxearen zaintza osasunez, apaltasunez eta laitasunez bizitzeko era itxaropentsua izango da eta ez zamastuna.